lehenengo behin eskerrak emon, Zebereko herrieri, ze maiatzako eta 8ko hauteskundeetan partizipazio asko egon da hori eskertutekoa da. Horrek esan gure dau, jenteak aldaketa bat gure dauela eta Euskal Herria bildungan ifin dauela konfiantzea. Badekuz urte, beharrak iteko, proiektuek aurrera erateko, batzuk martxan dauz, beste batzuk martxan ifin bakuz, horretako herriko talde eta eragilek azai berbain beharko dugu. Horren inguru guztien beharra dau eta esan behar dena danakaz batera beharrinde lortuko dugule gure dugun Zeberio lortutea eta hori da gure asmoa. Ilusioagaz gauz, taldea ilusioagaz dago, kriston ilusioagaz, da hori da gure asmoa. Kenta segidutea, udaletxeko ateak zabalitekoz, gure dauena eskatako eta horren inguren beharrin eta horrelan bada lortuko dugu gure dugun Zeberio martxan ifintea.